Euskal Zaintza sistema publiko eta komunitarioaren bidean epertaineko erronka horretarantz urratsak ematen jarraitu ahal izateko aliantzak eta konpromisoak garatzen. Zentzu horretan, instituzioen arduragabekeria salatu nahi dugu. Privatizazioaren eta negozioaren eredu sakontzen jarraitzeko egindako hautuagatik eta oraindik ere zaintzaren eremuan ematen diren egoera prekario eta kolapsatuen erantzule egiteko neurririk hartu ez izanagatik. Eta guk egoera honen aurren ikusten duguna da, instituzioak eta patronala interpelatzen jarraitu behar dugula. Eremu sindikaletik bai, zaintzak eskatzen duen eraldaketaren aldeko eraldaketa hori bultzatzeko konpromiso bat gure ganatzen dugula, gure negoziazio kolektiboan, gure ekintza sindikalean, azken batean, zaintza lanak aitortzea, zaintza lanak banatzea eta zaintza sistema publiko komunitario bat eratzeko neurriak eskatuz. Neurrien artean, lanaldi murrizketa basako maten aldeko jarrera argi badaukagu, 30 orduko lanaldi murrizket, 30 orduko lanastea defendatzen dugu, eta badakigu hori bide progresibo bat izango dela. Lanaldi murrizketa horrek ez du berarekin soldataren murrizketarik ekarri behar, eta lanaldi murrizketa horren birtualidadea bada, batetik bizitzak bizigarriago egiteko neurria dela, baina horrekin batera, zaintza lanak modu orekatuagoan banatzeko neurri gisa planteatzen dugu. Argi esan nahi dugu baita ere, lanaldi murrizketa hau ezin dela bilakatu emakumeok zaintzarako denbora gehiago izateko neurri bat edo bide bat. Ezin dela bilakatu ez ere, instituzioek eta gizonek bereganatzen ez dituzten ardura horiek saiesteko bide bat. Gizonek ardurak hartu behar dituzte, erantzunkidetasunez zaintza lanak banatzeko, instituzioek lanaldi murrizketaren eta erantzunkidetasunaren alde egin behar dute, eta baita ere, lanaldi murrizketa ezinbesteko neurri bat dela aldarrikatzen dugu, transizio ekosozialaren bide horretan lanak birbanatzeko. Bestetik, zaintza sistema publiko komunitarioaren aldeko jarrera argi bat daukagu, privatizazioaren kontrako jarrera argi bat, publifikazio prozesuak bultzatuko ditugu, argi eta garbi esaten duguna da, zerbitzu publikoen privatizazio gehiagorik ez dugula onartuko, eta privatizatua dagoena, esan bezala, publifikatzearen alde egingo dugula, eta zaintza eremuan ematen den irabazi asmo hori guztiz ezabatzea eskatuko dugula. Honek eskatzen duena da, zerbitzuetan baliabide gehigarriak jartzea, eta lurraldeen arteko desoreka horiek ere gainditzea eta oreka batzuk bermatzea. Baita ere esatea, publifikazio prozesu horiek ere ulertzen dugula, bide baten emaitza izango direla, eta bide hortan soldaten ekiparazioa bultzatu behar dela pentsatzen dugula, eta baita ere lan baldintzen homologazioa, zerbitzua langileen lan baldintza berdinekin eman ahal izateko. Zentzu horretan, zaintza lanetan ari diren langileen lan baldintzak hobetzea ezinbestekoa da, eta hobetze horretan, transizio horretan, hitzarmenak hobetu behar dira, hitzarmenak berritu behar dira, eta estatalizatutako hitzarmenen menpe dauden langileen kasuan edo etxeko langileen kasuan esaterako negoziazio kolektiborako eskubiderik gauzatzeko aukerarik ematen etzaien kolektiboen kasuan ere, negoziazio kolektibo errealaren alde egingo dugu. Bestalde batetik ere ratioak jaitsi behar direla, aldarrikatzen dugu, ratioen dekretuak berritu eta hobetu egin behar direla, eguneratu eta baliabide gehiago jarri behar direla, hori baita, erabiltzaileek eta baita ere langileek baldintzak hobetzeko bideetako bat. Zaintza lanak erantzunkidetasunez banatzearen aldeko apustua eta jarrera oso argia. Egungo egoera zapaltzailea ez betikotzearen aldeko jarrera, eta egungo egoera ez betikotzeko, kontziliazio, lizentzia eta baimenak eskatzen ditugu, baimen horiek eraginkorrak izatea eskatzen dugu, ez? Eta horretarako, erantzunkidetasunean urratsak emateko, gizonek ez zaintzearen privilegioari uko egin behar diotela iruditzen zaigu,
eta zaintza lanetan ardura bat hartu behar dutela eskatzen zaie, eta horretarako baimenak hobetzeko egingo dugu lan, bai maskulinizatutako sektoreetan korrespontsabilitate bidean baimenetarako pizgarriak diren estrategiak landuz, baita ere sektore feminizatuetan zaintzarako lanaldi murrizketetan ordezkapenak eman daitezela ziurtatuz eta baita ere kotizazio aldi horietan penalizaziorik ez dadin izan bermatuz. Familia nuklear horretatik ere zaintzarako baimenak zabalduta handitzearen aldeko jarrera bultzatuko dugu, gure negoziazio kolektiboan eta binkulogramak sartzearen aldeko apustu argia egingo dugu. Zaintza duin baten alde pertsonak modu integral batean ondo zainduak garela bermatzeko zerbitzu publikoak indartu ezinbestekoa da esaten genuen bezala, eta askotan errepikatuko duen ideia bat da, gizarte zerbitzu, etxebizitza, osasun sistema publiko indartsuak, unibertsalak, eraginkorrak lortzeko inbertsio publiko handiagoak behar dira, eta dena lotzen da ere, eta zaintzalen lanen egoera hori irauli nahi balin badegu, zalantzarik gabe kontzientziazio eta heziketa ere ezinbesteko tresnak dira, eta horretarako hezkuntza sistemak ere badauka zer esana, badauka bere ardura, eta guk ere hezkuntza sistema baliatuko dugu, ez? Eremu horretan zehazki, berdintasun planak adostearen alde eguneratu eta garatzearen alde egingo dugu, kurrikulunean ere zaintzaren gaia txertatu behar dela iruditzen zaigu eta horren aldeko apustua egingo dugu, eta baita ere, ikastetxe guztietan, hezkidetzarako plan egonkor eta kalitatezkoak egon daitezen, beharrezkoa diren baliabide guztiak eskatuko ditugu. Eta amaitzeko, azaroaren 30ean Euskal Herriko hiriburu, eskualde eta herri ezberdinetan egingo diren mobilizazioetan parte hartzeko deia egiten dugu gaur. Bilboko zaintzen herrian, Gasteizko kalejiran, Iruñako topaketetan, eta Donostiako elkartaratzean zein Arabako eta Gipuzkoako gainontzeko eskualdetan egingo diren mobilizazioetan ere. Eta ez ezagun ahaztu urtebete igaro dela, greba feminista orokorra izan zen une historiko hartatik, eta borrokan jarraitzen dugula. Zaintza eskubide kolektiboaren aldeko borrokan ekarpen sindikala egiten jarraitzeko konpromisoa da gaur hartzen duguna, eta bizitzak erdigunean jarriko dituen zaintza sistema publiko eta komunitario bateran zoaz. Horretarako enpleguaren eremuan ere urratsak emateko tentsionamendu eta agenda markatzea da gure gaurko helburua.